hitzingo ditut. Badakizue, Goierri berri ekintza bat sortu dugula Baiara mailan. Gipuzko buru batzarretik bultzatuta eta Baiarako herri pixka bat ekartzeko asmoakin. 2 urtetako ekintza bada, ni ez nahi duzatuko eta gutxiko ezkionen azpin. Baina, bai, 4 frasetxo irakorko nahiko dituzke Goierri berri honen zentzue da zein dan zuei erakusteko. Batetik, arrazoi nagusia Goierri berri sortzen da, izan da lankidetza maila berri batea eramango digula Baiara. Baiara, pixka bat, Baiara herrien arteko lankidetza bat sortu nahi dugu, alderdie sendotzeko eta biziberritzeko. Bigarrena, belanualdi berriak bultzatuko dituna. Hori oso garrantzitsu ikusten dugu, askotan esaten dana, baina egi bihurtu nahi duguna. Jende gazte alderdira erakarri bala dator. Hori ezinbestekoa da. Eta belanualdi berri horiek, gaur ikusi duen bezala, lehengo belanualdi lotura erakutsiz eta irakaskintzun hori nolabait trasladatuz. Ikusi dugu Ferminen bizie eta bere bilakaera eta horrek zer erakusten digun da balore horiek nolabait gaztei transmititu garizkeu bai ala bai. Hirugarrena izango litzake gizarte eragileekin harreman zuzen bat izatea eta hori ez daiken esan da bakarrik, herritako eta Baiarako talde eta kultur talde eta dena dakokin harremana izanez eta bilerak sortuz. Eta laugarrena izango zen, Goierrirako diskurso partekatu bat sortuko dugu eta herriz herri egokituta izango dana. Alegie, Goierrirako diskurso bat egingo dugu, baina gero herriz herri oso egoera desberdina dagoen herrin aplikazioa nolabait izateko beharko da herri diferenteak dialako oso eta situazioa alderdinare oso desberdina dalako. Elkarlan hori sustatu nahi dugu eta Gipuzko buru batzarreko hortan ere laguntza handi eman nahi dugu. Eta honekin ja besterik gabe, gero dekalogotxo bat edo bazkatzeakon pasatuko dizuegu, eta jakin, bai behazindik eta bai ondoko herritako harremana nahi dezuenean, hortxe garela eta laguntzeko prest garela. Sortu dugu taldetxo hau eta nik uste dut, martxan fuerte jartzeko aitzeki bat izango dela, hori espero dut eta hori nahi dut. Eta besterik gabe, Euge Arrizabalaga ekin pasan zaituet, Gipuzko buru batzarreko lehendakarirekin. Eta,